Orduan ja ikusi dugu nola egin galderak, nola gehitu galderak eta erantzun motak. Eskuineko zutabean beste aukera batzuk daude. Gehitzeko galdera, gehitzeko testua, gehitzen dugu testu bat eta gero bakarrik agertuko da testu hori, galderari gabe, gehitzeko irudi bat, gehitzeko bideo bat, gomendagarria, ulermena lantzeko adibidez, bideo hau ikusi ondoren, erantzun galdera horiek. Hemen txertatu bideoa eta galdetegiak atalka, beste tutorial batean azalduko dugu zertarako. Ikusten duzuenez, hemen azpian, derrigorrezteko aukera dago. Klikatzen badugu, erantzungo duenak derrigorrez erantzun behar du, bestela ezin du bidali. Eta momentuz honekin nahiko. Egina dago galdetegia. Bidaltzeko galdetegi hau, klikatu bidali. 3 modu daude galdetegi hau bidaltzeko. Edo posta elektronikoren bidez, horretarako jakin behar duzu jasotzaileen posta elektronikoa, edo lortu esteka, blog edo webgune batean adibidez jartzeko esteka, hemen dago esteka hori, edo kodigo enbebido edo kapsulatzeko HTML-a da inkrustatzeko site batean. Gehien erabiltzen direnak dira esteka edo posta elektronikoa. Behin bidalita galdetegia non ikusten dira erantzunak? Hemen. Galderak hemen, orain arte erabili duguna, eta erantzunak hemen. Agertzen dira, edo laburpena, bi erantzun, hemen daude deskribapenak, galdera guztien erantzunak laburpen bezala, banakakoa, lehenengo erantzuna Sergiorena, bigarren erantzuna Andonirena, edo datu guztiak kalkulu horri batean. Horretarako, klikatu berde ikur horretan, sortu kalkulu horri berri bat, eta ona ailegatuko dira erantzun guztiak. Momentuz bi daude, baina erantzun gehiago baldin badaude, nik ezer egin gabe, hemen geratuko dira erantzun guztiak. Kalkulu horri honetan. Eta non dago kalkulu horri hau? Lasai. Googleek sortu du galdetegiaren ondoan. Non sortu zenuen galdetegia? Driveko karpeta berean ikusiko dituzu erantzunak. Eta bukatzeko, hemengo 3. ikurra, lehenengoa ikusi dugu, itxura aldatzeko, bigarrena ikusteko jasotzaileak nola ikusiko duen. 3. da ezarpenen botoia. 3 atal daude. Orokorrak balio du, helbide elektronikoak biltzeko, hau da, erantzuteko, eman behar du bere helbide elektronikoa. Bakarrik gure eskolakoek egiteko, edo ez, publikoa bihurtzeko. Bakarrik erantzun bat emateko, edo bat baino gehiago. Editatu ondoren, esan nahi du, bidaltzean, leiho bat agertuko zaiola editatzeko erantzuna. Baina leiho hori ixten badu, desagertuko da editatzeko aukera. Hau orokorrean. Aurkezpenean, jakiteko zenbat galdera diren eta zenbat egin dituen, nahazteko galderaren ordena, azterketa bada eta gelan bertan egiten baduzue, gomendagarria da, pistea aukera hau, elkarri eskopiatzeko. Beste erantzun bat bidaltzeko esteka, eta berrezpen mezua da, galdetegia bidaltzean agertuko zaio zure mezua. Orain, agertuko da gorde da erantzuna, baina gomendagarria da personalizatzea. 3. aukera, autozuzengarria bihurtzeko da, beste tutorial batean ikusiko dugu. Gorde aldaketak eta zorionak zure galdetegia egina dago. Bidali eta itxaron erantzunak. Eskerrik asko!